zer pasau jatzen ba, gerri etorri zanien, zelan izen zan familien... Gerri etorri zanien, bai. lehenko bombarduetan da zein, gero honek sartuten eki hotzien nien, arreba eta ama eta danak martxaurien. Da, ni atzen nenkoko zerien, da bombardu zein, martxaurien gu gaur ejerzitiko zerien, da, behizek eta uzen, da, aite geldatu zen, etxin bakarrik. Da, ama eta lehenko izurren foral batzuk hemen aurrin egoten zenak pertika eta zeak, da, haren nino zen apuraten. Gero atzea frenti zen, atzea Bilboa. Bilboatik zeria, ortu zeria San Fuentes ara haino zen, da, gero jantxe gelatzen. Egu ni irurtien nire barrik zorin, jakin nik eskibuen haintzen, da eskibuten, bete-beten eskibuten duan, da gero kurrojatik gero usen ezik zen, zuten nire por desaparecido dontzen. Da, hau Jose Frantzes jaizu zanien, da, ometxuk zala, bialdoztien, ez da epan hundik entetzen, harrak ni nuen edo, zera pelikolanten zeretik hortako nazten batetik entzeko zin, da, kanpoko zentazioa bialdoztien, karti eta umio fotografizik jorentxe. Da, gero, orduentxe aurreke komine zien, ez zin, ni hortin nintzen, ni ostantzen da zapen zuten.